Minutu terdi faltan, 39. bila. Hau da gaina da lorri emaito. Hoi que suerte. Hau ada gua. Azken minutua guantxe. Berroita 5 segundu eta 50. plaza hain da. Hogeita 10 segundu, 51. plaza. Hogei segundu. Amar. Berroita 2. plaza oantxe. Eta bukatute, txalo bero bat, mesedez. Amago segundu. Amar. Iru. Jose Marielola beraz, 33 plaza ditu. Eta goatu Jose Barriolak 42 ditula aurrekoan. Beraz, Jose Barriola izan da gaurkoan garaie. Txalo handi bat.